Ni Xabier Santxo naiz, Zurrildarra, 34 urte ditut, irakaslea, eta nire denbora librean pelotan ibiltzen naiz, handikan. Esan duzu, zure denbora librean, baina gaztetan ibili zinen hor, zure ibilbidea pixkatola jakiteko. Gaztetan ibili zinen hor, ia profesionaletara saltoa ematekotan, ez? Nola gogoratzen duzu garai hori? Pixkat enpresekin entrenatzen da ibiltzen nintzen, beti hortxe hor mugan, txapelketa honenak batzutan irabazi, beti goian, baina nuen euki aukera hori saltua iteko, gero pixkatea dinan aurrea inala, eta 23 ja enpresen ere politika ezberdina esan, nahi zuen 18-19 urteko pelotaiak debutatzea, eta beste enpresa txikigo batek kaso intzian, eta ez dakit 5 o 6 urtez egon nintzen, eta gero momentu bat eritsi zen, mundiala jolastuta gero, pixkat ere nazkature dimitzala, eskenen azteu gara asko, eman pelotak asko indi, baina biden ere zenbait ekintza egiteko aukera galtzezu. Eta pixkat horre ez nuen ja enpresa hortan jarraitu nahi, eta zen nintzen beste udaran ere montatze jarraitzezian beste pertsona batekin hasi nintzen. Eta talde politia genuen, eta kluba beraiekin ere jolasten hasi nintzen, eta pixkat gaur egunera arte gero horren tarte baten 29-30 urtekin aite izan nintzen, eta biskiak izan ziren, eta horregia da, izan tala nik uste nuen pelota utzi behar nula, lan dexente, o asko, eta orduan 5 o 6 hilabete geldi honitzen, eta Joseari suplente bezala jarri zeite txapelketarako, eta ez dakiz zer, eta esken naizela ikusten, eta gauza nintzen zen, lehenengo jornadan aurretikan lesionatu nintzala titularra izan bertzana, denborik etzeon inor fitxatzeko, eta mese bezala hasi, eta berriz hasi nintzen, berriz ere sartzen, eta gaur arte. Egia da, beste seriotasun gutxigokin, o gutxillo entrenatuta bintzat, ze leheno ez da izan igual lehenen ere kualidadia asko entrenatu izan dutela, baina askotan hastian 2-3 partidu genitun. Orduan nahiko izatezan, baina partidu gutxigokin, baina hastian igual astero ez, baina bai 10 egunetik behin bat jolastuta, nik uste jarraitzeko aukera eman didala. Eta aurten justu hasi naiz, etxean ere askego, nahi den, ja 4 urte betetara joazti aurrak, eta nik ere entrenatzeko aukera gehiago, nik ere interesa ez, pixkat ere ikusten zenean hobeto, beti bakoitza gehixio saiatzen da, eta oraintxe, justu Euskal Selekzioa aurten izango da ofiziala mundiala urrian, eta ditu zidaten, lehenengo 6 horietan hortikan 2 jungo dia edo jungo geha, eta horre aukerekin, justu astebukarea honetan astegea, txapelketa montatu digute, pixkaten txapelketa bat, eta gero hor aurre entrenamentu batzuk bezala. Eta pixkat hortarako prestatzen oantxe bertan egia esan. Afizionatu mailan edo zabiltzala esan daiteke, o nola definitzen dezu horren zauden egoera? Bai, afizionatu mailan egia da. Kirol bezala igual pelota dela pixkat ezberdina, ez? Afizionatu txapelketa punteroak, esango genuke, 23-24 urtekin ja bukatu ite zaizkizula. Gero punterona edo hobena, edo eta hobentsunak edo hobena juten geanak Espainiko txapelketa da, azkenean danak earea jute geha. Azkenen, Gipuzkoako, Euskadikoa jolastu, baina azkenen maila gorena bezala hartzen da, igual, Espainiko txapelketa bezala, zailena bezala da. Pixkat ere,
gurire bideratzen digute olako txapelketetara jutia, behin 34 urte betetzean, nola baite zure ibilbidea txapelketa punterotan bukatu iten dalako. Orduan pixka bat hasi bertzea, pixka bat kilometro gehiago egiten eta kanpora bideratzen. Baina bai, bestela, bai, afizionatu mailako txapelketetan, aurten ere, Gipuzkoako azpitxapeldun gehatu ginen, orduan, bai, egia esan, nahiko txukun, oraindikan gustora, eta ez dakit, noiz arte, baina hainen daukaten helburuakin, gustura, bai, nik ilusioa berezia ingo ziama familiare Argentinan da munduko txapelketa, eta beraiek ere, Euskal Selekzioan lehenengo izango litzaken bezala, nire azkena ere bai jungo baliman nintzake, zela urtetik behin izan da, nien eiz ikusten egiten 18 urtekin. Ontan, orduan, bai, nik uste aukera politia daukatela aurrian. Bat duzu Euskal Selekzioa, munduko txapelketa, aukera ikusten dituzu Argentinara juteko? Bai, justu, de hecho, naizen oain entrenatzaileakin ere hizketan, eta hor 6 gaude, 6 horietatik nik uste ditut 6-tik 4 gehala igual aukera gehien izan ditazkegunak. Eta 4 horien parte ikusten naiz, eta 2 horien parte izan naiteke. Nire aukerak nik uste baditu dela. Eta aurretikan ere beste mundialen bat ere jokatu izanak ere nik uste pixkat ere baldintzatzen dula erabakia, igual veterano bat izatea, olako partida jokatzen jakitea, tensioa ere ezberdina izaten da. Iaz, txapelketako gara izan zinen, aurten ere parte hartu gara zu? Bai. Ze espektatiba edo, ze helburu jarri diozu txapelketa horri edo? Bueno, beti ere, gaina herri nire ilusio ezberdina da, orduan, printzipioz, meta helburu bat ere jarri gabe, baina, kompetitzia eta kompetitzia balin badu nik uste goien gauteko aukera dakaula. Eta, Santi Xabel egunen jolasteko aukera balin badaukagu, hobeto finalea aliatuta, baina, printzipioz ere, orain ere txapelketa batzutan ere, apuntatzen nahi naizela pixkate horretarako, beste helburu horretara iristeko ondo partidu, exigentzizko partiduak ere jolastu nahi ditu dalako. Eta, aipatu ez duela 30-31 urterekin maite izan zinela, fisikoki ere imaginatzen aldaketa handituko zenula, eskuz nola zabiltza orain helburu hori lortu lezateko? Bai, fisikoki egila da azkenean gainbera badola, azkenean beste prestakuntza bada, denbora aldetikan gutxillo, dakasun gutxi hori agian ere nekatuta, eta daukasun denbora gutxi hortan ere, zure aurrekin egoteko gogoa, kasu orduan pixkat ere, alde batera ustezu pixkat. Gero, orain dela hilabeteko gauza izan da selekzioan deiare bai, orduan ere horrek ere pixkat ere, pixka motibatu nau, 2 kilo ere galdu ditut, hasi naiz egunero, baina astean 3-4 ere entrenatzen, momentu txiki bat, da igual oainen eskolan eguardian 12:00 ordu biterrita, tarte hori daukagu bilerik ez palin badu. Orduan, korrik atera, gimnasiora jun, ordu 2 laurden gutxi garte hola bintzat ordu bete, dutxa eskarra, bazkaldu edo tragatu, eta klasea ematera, eta leheno, beste irakasleekin kafea tartzea jungo nintzak. Oain pixkat, bada. Gero nik uste hoxe, nire partidutan, aite izan nahi zanetikan, nabaritu izan detela, jokuz jetxi baino, lehenengo partidu erdia ondo aguantatzeko, baina beti azkenengo 10 tantoa luzte egite ditzaizkian, eta partida batzuk edo asko galdu izan ditut, besteak ez ni baino gehiago izan, baina fisikoki, edo antzeko dauden horiek, nirekin maila antzekoan daudenak, partidak aurrea junala, partiduak hortze balin basan, gila nik rendimendua jetxiten nula. Azkenean fisikoki negatuta zaudenean, erabaki txarragoak hartzeituzu, askarrago tantoa bukatu nahi, eta arrisko horietan eta nekeakin, katxo fallo goixi egiten dialako.
Eta Usurbil herri artekoan lehiatuko du. Nola ikusten duzu, ezagutzen dituzu pelotariak, aukerak ze helburu edo ze uste ez lor dezakela Usurbilek herri arteko hortan? Bueno, eske herri artekoa pixkat ere, komplejua da. Azkenean 3 mailetan jolasten da, bai kadete juvenil eta helduetan. Orduan, askotan da aurkari daukazun herriak aber zein duen bere modalidade o bere kategoria hobena. Askotan, igual guk nik ikusten dut juveniletan hemen maila honeko pelotariak daudela, eta guk kontatzen ditugu 2 puntu horiek, ez? Bai kanpoan eta bai etxean bere iraziko dutela. Ze pasatzen da, herri bat tokatzea baldin bada juvenil ere oso punteroa dituztenak, hauek juvenilak 2 puntu horiek lortzea espalin dituzte, nahiko zailtasun izango genituzkela. Nik kadeteak esan didaten ez bintzat nik oain pixkateren nire denboratzere larri eta gehiegi ez ditut ikusi. Bia nahi dira, eta bai ondo jolasten dutela, baina ikusi beharko litzake, eta lehenengo aldiare bai, eta egia daulako partidutara egian ez daudela ohituta, frontoia segituan betetzen da, eta urduritasunak ere kudeatu beharko dituzte. Eta gero nirekin pelota ez dakit zenbat urterekin utziko zuen. 16-17 urtekin utzi zuen futbolari batekin jolasten dut. Orduan nahi iruditzen zait, nire kasun hor Inigo daukala kriston meritua. Azkenean ez talako erresa herri guztian aurrean ateatzea bea jolastea. Egia da azkenengo bilabetetan ibiliko dela entrenatzen, eta nahi iruditzen zait asko ditegula. Nik enitzake bere maila iritsiko, 15 urtean jolastu gabe egon da. Orduan, suposatzen da aurreko eliminatoria ikusita Eibar sailkatuko dela, justu aurreko urten ere Eibarren kontra izan genuen, lehenengoa pasa genuen. Eta hor ere pixkat ere izan zen, guk 3 ustet izan zala, gugan Eibarren handitan galdu genuen. Eta egia da, Usoleko frontoia pixkat berezia dela, ez dela betiko. Orduan hemen etxekoa garenok gehiago jolasten dugula frontoi hontan, eta besteak normalean gutxigo bildurtu eta grada ere gertu, orduan hori gutzako aukera dela. Eta gero, egia esan, hori pasatze baldin badu ez dakit zein den hurrengo aurkaria, gauza da hemen giro ona sortzen da, pixkat ere pelota ere sustatu, eta herriak osatzeko aukera daukan, bintzat lehenengo eliminatoria hori pasatzen den. Eta aipatu duzu herri artekoan, berriro botatuko gara Usurbileko txapelketa hortara. Usurbilekoan ere eragina dauka aurkariak? Usurbileko txapelketa... Bai, beti. Azkenean, frontoia zertxo hain motxagoa izateaz gain, estugoa ez dakit, baina igual juxuagoa ere bai. Eta orduan gradak ondoan izateak, defenditzeko garaian, beldurrak azkenean burnia daude, eta azkenean igual guk askarro sartzen dugu eskua, da beste batzu igual gehioko kiltzen dira.